Kaixo launok eta ongi etorria beste behin ere txorienera. Hemen gaurkoan erzeta berezi batekin ator, Patri. Bai? Zeratzi berezi? Gazi gozoa. Bitu. Eta gabonetan oparitxu ziguten otzara norreza goratzen zara musikak, klasiko handi bat, musikak konserban. Ba horiek erabiliko ditugu, horrelako fideo txinatar batzuekin, arroz fideo batzuekin, ba horrelako salteatu gazi gozo batean. Beitu. Orduan, izango da, gaina menu o plater veganoa. Bai ez, barazki jalientzako apropos, ez hor ez dut inungo haragirik, ez da inungo protein, ez du sartzen zarrautzeik, ez nekirik, ez ezer. Bakarrik fruta eta barazkiak. Eta, bueno, gero hidratoa daude, baina hemen fideo, arroz fideo moduan. Nola ingo dugun hau? Wok bat jarriko dugu zubizian, eta hor, sesamo tanta batekin, salteatuko dugu lehengo tipula, azenarioa eta piper morroa. Jarraian, pipermina, baratxuria eta jengibrea birrinduta eta salteatzen jarraituko. Nahaztuko dugu arto almidoia, musiken ura, tomate kontzentratua, soja saltza pixka bat eta 5 espezia txinatar eta hori botako dugu sartaiara baita. Arroz fideoak uretan hidratatuko ditugu eta gero plater baterro inarrian jarriko ditugu fideo hauek eta gero salteatu gazi gozo berezia gainean. Ezagiz eratakoa. Zerbait, atako, segia da, osaiakin hemen batzuk bestea behiratzen da hori, zerbait egingo dugu, baina, bueno, holako toke esotiko bat izango du, azkenean hemen ebeliko ditugu, esan bezala, sesamo olioa, espezia txinatarrak, jengibrea sartuko dugu, musikak. Orduan, bueno. Berezix izango da, pentsatagat berezixena musiken gauzia. Ze bezala, barazkisak salteatuta fideuekin jain izan ditugu, sukaldaritza asiatarrak hori badauka. Baina bitu musiken gauzia? Bai, baina bitu, Patri, zuri, ez aizkizunez gustatzen, olakoak ez dituz erabiliko. Bai, gustatzen. Ez, beste batera noa. Maspasak askotan botatzen dituzte jendeak salteatuetan. Eta maspasak bebadira pixkatez, bueno, fruta da, modu batean, ez, lehortuta da hori. Fruta da, bai. Ez dakit, bueno. Hone, bai, egia da, ospin pixka berabiliko du, horrek azidotasun puntu bat emango du, eta hori soja saltzaren gazia, gero almibarraren gozoa, horrelako mix berezioa probatuko du. Probatuko du eta ero esango du nola. Ez gara aurreratu behar, Patrizia. Bai, ni aurreratuko naz. Nik betu dut gozo egongo da. Konfiantza gehiagi daukazu nikan. Zakin nik. Eta, arroz pasta, hori ikuste dituzuen fideuak, deitzen gake arroz pasta. Horrek, Txinan daukie jatorrixa, Txinako iparraldian, batez be. Bai, gero, iparraldetik hegoaldera joen zien, bai. Eta eurako itxuta zaben fideuak itxera, baina harta txikiakin edo hartuakin. Orduan joen zien, eta han arroza besterik ez zauen, zean, hegoaldian da zauen ezetasunakin, bakarrik arroza, orduan hor ezaten da dauera jatorrixa. Nahi zauen mantendu fideuen tradizioa, baina arrozakin. Eta 15. mendetik, hor dauz. Abitxo. Gaur egun, egisa da, lehen igual, Juan Bizein eta olako belarden datara, edo denda berezitara, edo produktu asiatarrak saltze itxusten supermerkatutara, baina gaur egun edo non dauz. Bai, eta interesgarria dira. Nik uste dut badago, zeliakoen da, menua pixkat handitzeko garaian, ez? Olako fideoak eta gozoak izaten dira besteak, baina ezin ditugu janez, glutena duketelako. Hauek, arrozakin inda daudenez, ez dago horren arriskurik. Eitu gaur zuk ezaten zinun, umien medixendetan eta egoten zara jo, honek dauka arrautza alergia, bestia da, barazki jalia, bestia dauka glutenai alergia. Hau honek ez dauka arrautzarik. Alergeno aldetik behintzat nik ez ditxutolan ikusten, ez? Fruitu lehorrik ez dau. Bai, espada norbait, glutenik ez dau. Arrozari, espada norbait, arrozari diola alergia, egongo dela baita jendea horrena. Baina, egia da, gaur egun, nik ez da lehen gure garaietan horren beste alergia izaten ziren, holako berakoarekin ongo ginen egun batzuk, eta, ezkeni onkazu gehiegi egingo, baina gaur egun egia da, eskola guztietan, sukaldari izatea, baina da, hori, malabarrak egiten ibiltzea, ze dauzkazu, 3-4 menu ezberdin, ez? Eta hor beti daukazu norbaiti, hori, ez neki eri, ez dakitze eri, beti zerbaitei alergia diona. Hori gauzi egoten da, igual momentuan abixatzen botzu, ez? Baina lehendik abixauten, nik pentsatzen dut, menu bat egokitu zeikera. Ja, badakiten,
nik uste, eskoletan azkenean badakite, ikasturtea aurrera duan, hasieran bai. Daude, ez dakizen bat zeliako, ez dakizen batek arrautza idioten alergia, ez dakizen batek, eta orduan moldatzen dituzte, gero musulmanan da kontua, orduan, horrekin, batetik tiraka, bestetik tiraka, moldatzen dute. Arroza jaukitzen batzazue alergia, nik ez dakit ezagutzen dozuen, zuk zigor, ez dakit entzun da daukasun, konjak pasta. Ez, eta zen adori? Konjaka da olako alga bat, bai. Eta horrekin itxen die fideo batzuk, eta berezitasuna da, ez dakit, elastizidade asko da, baina erabiltzen da testura emateko. Eta orduan, 100 gramo konjak fideok, haukitzen daue, 5-10 kaloria, oso gutxi. Orduan jendeak dietan eta erabiltzen ditu. Testuria emote dutza, zaporerik ez dauke. Baina, nahazten bauzua, soja saltxapurtxo batekin, eta... Zaporea zuk eman berrezu, espezie batzukin, eta saltzakin. Espeziekin, barazkisekin, saltzakin, orduan jendeak erabiltzen dau. Baina, nik probauta daukat eta sosua da, ez dauka zapore haundirik, azkenien, Eta errezeta mota egiten da horrekin? Zukin biozuna, fideotan. Gero sopa baten sartu zeike, edo olako entxalada baten, baina normalien nik ikusitxa daukatena, da fideo salteatu batzutan. Hemen, zerbait nahi izan ezkero, zuntzak kenduko diegu, pixkat, ariak eta kenduko izkegu. Horrela, gero hortzen artean eta ez geratzeko. Tira, hemendik egin, da listo. Eta bakarrik erabiliko ditut, kasu honetan, ostoak ez ditut nahi esertarako, bakarrik nahi ditut zurtoinak. Orduan hauek, garbituta. Eta ero, ez baituzu erabiltzen ostoak, ostoekin egin aldituzue, salteatu pixka bat, egozita bebai arrautzakin den olako aragi ez, barazki bola batzuk, rebosatuta ere oso goxua geratzen dira. Olako biribilkitxo batzuk edo, ez? Bai, pure bat, nahi duzuena, hau, bota, ez du goengo, gordingo du. Bota inoiz. Zerbait inoiz botatu, baina ez da botatzen. Saiatzen gara, ez botatzen. Benetan, ni zugalde, nire txeko burruka handienetako bat hori izaten da, segia da, batzutan bikotearekin da gauzatzuk errezei botatzen. Hori ez botata, baina hori... Zein gozu horrekin, berditzain, naztuko dut ez dakizerekin, eta ingo dut espaeti batzuk eta botako izkio eta salteatut eta ez da izan da. Okurrituko zaiz zerbait, baina bota ez mesedez. Mina ematen dago, haitxien... Idatzi, ez idatzi ze botatzen duzuen da, ze botatzen, ze bakigu ondo zaintzen duzuen zuen sukaldiak, baina konta golan zuen errezeta famatuena, holan ez, soberakinekin eta. Berez, idatzi guzu etxorien abildua eitb.eus, eta konta golan zuen nundik norakoak sukaldetik. Nik hor hemen txorienen ingen du, niri gustatzen zait izena asko arropa sarra. Arropa sarra politxea. Ropa vieja, eta hori da, esaten zaio, arropa sarra egiten da... Aragixakin, ez? Bai, berez da hor egin dauzu salda batero, eta hor sobratu dien askiekin da. Eta iritsi dira, badaude, espanaiz gaizki horatzen Martin Berezategik, bazeukan errezeta bat, arropa sarra, baina hor botatzen zizkion, azpizunan puntak, txerri hankak eta egozita eta arrautze estatuta. Arropa sar berritua. Bai, hau zan, arropa sar 2.0. Zan, guk egiten duguna hemen pixkat, astean behin. Hartu eta betiko errezeta bat moldatu eta gaur egun eguneratu, baina holan, ondo, mailara, ez? Eta oso, itxura bat zeukan, baina egiten zen, holako glaseatu egiten zuen gero labean bustanan saltza batekin, bustana saltza nein, eta gero arropa sarra izartzen zian, eta gero saltza horrekin labean glaseatu noizean behin busti egiten zuen, da labean holako karamelatu, holako geruza bat egiten zitzaion gainean, da... Nik hori probau izan dut Kuban eta Hego Ameriketan eta holako... herrialde askotan, eta gero harritxo sostan, ze urtarrian egon nintzen Kanadia uartetan, eta asko ikusi nahen bai. Baina, famatu omen da. Erropa sarran. Hor, immigrazio asko da, egon zen Kanarietakoa, Kubara, eta horre... Igual horre egongo da, ez? Hortik egongo da loturean, seguro. Momentuz. Hemen, hoxe, ekipula moztuta, zenaria makiltxota, pipermorroa, konserbakoa, hau ere, xerratan egin dut. Oin, txampiñoiak ero barrengorriak. Hauek gainera, portobelo erakoak, baina, txuria normalak, bebai,
nahi izan ezkero beste perretxiko bat erolan pixka eta asiatiko aldera guazen ez gaur, shiitake erabili nahi duzue, shiitake erabili. Gero, zerbak ere moztuko ditu zerratan, eta gero hasiko gara, guokean bakizu zer da, guoka azkenean da, zu bizian, salteatuta eta gutxi egin, azkenean testura mantentzen, pixkat, eta... Gaina, gutxi egin ez, fideo honek, igual oitxuta zauze, hartuan edo garixan pasta eitxera edo hor egostera, izaten dira gixau 8-10 minutu, baina pare bat minututekin ja, dauz, segitxuan itxen dira. Paketean behitu dut eta jarri dau. Ura irekin, sartuan bertan da, gutxi gora bera 3-4 minutu utzi. Bai. Gutxi gora... Sustotxo bat. Sustotxo bat, bai, urberotan. Hemen daukat, gopor bat prest, eta ero ingo dana hor, ura irakiteko gailu hortan, irakingo dura, eta horra sartuko. Osa, ez tozu lapikoen sartu bien. Ez lapiko hori jarriko. Olako ura irekiteko gailu horrekin. Bai, horrekin ura irekin da hartu, jarri infusioak eta itxeko erabiltzen duzuena getxien, horrekin izan. Eta hemen Patriziak bere infusio egiteko, Nik hemen txorien itxe danak, Julenekin. Bai. Bai, horrek. Nik horrek ikusi dut askotan bebai, Txinan eta bizi nintzenean, jendeek eroste itxu olako potuak, eta fideuak itxe itxu, baina ez ditxu berotzen besta bakarrik, ura sartzen dau, eta gero mikrowin laban, sartzen dau pare bat minutuz. Baina beste batzuk badauz, olako gaiu bat aukitzen da bera lanien, hor ura irekiteko horrek, honek, honek eta hor bat tapi itxi, eta 2 minututan edo itxen die. Hori, hotel askotan dolako uran bero gaiuak eta asko goten die. Eta jartzen dizkizut aldamenean sobre ezberdinak, izan da holan deskafeinatua, kafia hautzean, profiterola betetzeko erabili genuen hori, nanadakoa, eta ura berotu, eta egia da, hoteletan, klasiko bat izaten da, eta pelikuletan, jankien pelikuletan da gehiago da hori, Horako gatxo da, Geixau hau besti baino. Urberuarekin da, baina, erabili nuen, baina esan dut, hor aldamenien daukozu. Aldamenien eskura daukadanez. Gainengo duana da, martxan jarriko dut. Ez, martxan jarriko dut zuen. Jarri dut lehen, baina gero horrek bakizu. Urko geroke jamazten da. Zarata itzen dagoelako. Hor ez da bitzen da. Gure soinuko teknika. Ja, hor da bire esaten. Hasi da, ja, gure txikia. Hemen, egon zien, ontxe... Oin jala, ez dakit, 10-12 urte holan oso modan jarri zien, honek jatetxiek, deitzen zira wok jatetxiak. Bai, gaur egun ez dakit, egongo die, baina igual, badauz, baina ez die hain famatua. Ni akordatena, hori, unibertsitatean hasi nintzenean 2008-2007, hor zien, munduko gauzarik, ez dakit, berrixena da, jendiek itzen zauen hilarak, eta herri bakoitzen basauen bat. Baina, bufet modukoak ezien gainero horiek. Oie, bufet izaten zian, ez? Gero izaten zituzten virus hartaian zubizia, baina hori bufeta, ez? Bokan eta gero itzen zatzen plantxan abiz, oiezko paparra da, daurako otarrainxka batzuk, eta gero jaten zaten arroza, eta... Bai, horrek egon ziren. Baina, hori wokakin, ez dauka zer ikusirik, woka berez da, hau, sartagina, hori izaten dela, holan altua eta zapala, eta bebai kosinatzeko era. Kosinatzeko era, wok eran kosinatutako gauza bat, izaten da sartagin honetako salteatu bat. Eta zu bizian beti, holan benetan wokak ez da ikusi ikusi, telebistan da gertzen dira holako, eta normalen izaten da horrelako zulotxoa moduan daukate, eta hor enkajatuta moduan doa sartaia, eta azpian hori, zu bizia. Ez que akordatenaz gauza batena, ez dut esango zein, zeian, ez que nire lagunak ja, ez toztiek gauza kontauko, ze bestela esaten dabe txorinen kontatzen. Ez dakizula sekreturik gordetzen. Hori da, atzoko sekretuak. Bueno, sekretuago baiz, ez dut esango nire lagunetako zein dan. Ana, ez. Baina, lagun batek itxen zauena, unibertsitate garaian, berak Gasteizen ikasten zauen, eta orduan joeten ziren, astelenetan, wok jatetxe horretara, bufet jatetxe horretara. Bera, bakarrik, eta ez dugu, zerreman hori. Eta eramaten zaben horako taper batzuk. Bera, eta gero etxera emateko hortik. Ikasliak zin, unibertsitatean, badakizu aurrekontua etzala oso altua, eta horako gauza, jartetzien horako jatetxien sakonien, eta...
Bueno, Patri, gu A ber, igual, bi egunetarako edo eramaten zabien. Gu hoteletaz hitz egiten egon gara, Patri, eta, bueno, gozariko bufetean, zenba jente ikusten duzu, hone, gaur ez dute baskalduko. Bai, olako lau platertzarekin. Eta ero poltzara ez dakizer, da ez dakizer ba poltzara. Poltzara bai? Poltzara? Poltzara, ez hau, Bueno, a ver, guk eskontzak eman izan ditu ni pila, Patri. Bai. Eta zenbat jentea, gara, hiltzen zen azpizunera ja, oraino. Aragietara, oraino, eta. Ez, hau gorde txakurrantzak. Txakurrantzako, por aquí. Zuk ez dakizu txakurriketa. Zuk ez dakizu txakurriketa. Bueno, eskatu zuretzako dala. Etxera, lepo nau ordainduta dao. Bai. Bildu idazu, eta etxera nik jateko, ez dara lotzatu behar. Nik hori ulertzen dut, olako jatetxe normal baten, ez? Jatetxe normal baten, zuk ordaindu duzu bakaiau zati bat, bakarrik laurdena jandozu edo erdixa, da ez dut jo, beste erdixa, eramateko jarriko ez dut, da gero, eta hori eskaini iten dute jatetxeaz. Bai, da gero ez da gehiago, azkenean bestera eurendako beha, eurek gero bota inbi daue. Orduan, nahi xa daue, zuek eramatie zuen etxera da aprobetxatzea. Baina horako bufet libretan da, horako guok jatetxetan eta horrek, aforan lotzabakua bai, izan bizara, horra taperra eramatekota. Danetarako. Baina, bueno, aitzak isa ezien, 18 urte. Hori da. Edo 38, bai, 18. Hemen, hartu almidoia. Hau da, musikan, konserbako, nola, ura o sobratu dana. Botako baita hemen, hau da, 5 espezia txinatar saltzen dute, hola, poto bat dala, 5 espezia txinatar nasketa. Koiaraka da bat. Tomate konzentratua, beste. Bitu, zako nasketia. Da hori ze joango da, gero, saltza moduan. Hau, gero, ona botango dut, eta honekin duena da, saltzantzeko bat, Eta izango da, emango, bueno, gero, gure barazkiak ingo ditu, salteatu hasieran, eta holako kolore poli bat ematen dio honean, gero, saltza honekin erdi pixka kozinatu ingo ditu. Osondo. Eta soja saltza, koiaraka da bat ere bai. Orduan, kontutan izan, hau izango dela, gatza hemen erabiliko gura. Oin. Zori oso gazixa da. Bai, almibar pixka. Hori izango da gazik osoa, ez? Almibarra, musiken almibarra, eta soja saltxan gazia. Hori da. Hau, txiko du ez bada hor. Eta ziko naiz ja... Xoen, galdera bat. Egurra ematen honi, bota. Hau, ze sukaldaritza mota da guokian? Bao edo txao? Bakizu? Hasta geri bat ez. Ez, ideari bez. Ze sami, senyor. Txau, bambina. Ez. Bao eta txau ez da, txau bebai bada, ez, italian agurra, baina die guokan kozinatzeko bi modu desberdin. Lehena dago bao, eta horrek nahi dago esan zu bizian, eta askotan barazkisekin eta erabiltzen dana holan mugimendu honek azkarrak. Horrek mugimendu ditzen gako guok hei. Orduan niko ina zeiko nagoz, bao teknikan guok hei egiten. Hori da. Hori da, zukadaritza asiaterrian, guok hei da holan, zei horrek egin bideauen moruen, da izan bidie barazkisak fin moztu. Bestela zati handixetan izaten bada, kanpotik igual errein leike, eta barrutik gordin egotea. Orduan, indozu guok hei mugimendua. Baina ikusgarria dena, beraia ikusten diezu, eta ina holako txikitetak zertako sartzen duten, nik egia esan, ez dute altzatzen, ez dute altzatzen esertarako. Nik altzatu behar daukan, nik ez dakit. Nik guok-hei mugimendua. Bai, eskumuturra galdu indut pixkate horre esperientzia guok-heia ez dioto sonbiten. Baina, bueno, kontua da, hori bai, zu bizian ingo dugula, eta hemen, kipula, asenarioa, piper morroa, eta jarraituko du, guok-hei. Beste asen zan, guok-hei, emaiok. Bestia daukau, txao. Vale, bai, txao. Txao, bello. Eta txao, erabiltzen da gehiago, aragisa, arraina, itxaskisak, eta holako zati lodixak, eta ez da hainbeste sartagina mugitzen, eta guitzen da zu motelian gehiago, zu basua guai pintzen. Ja nahi dugunean barrukoa kozinatzea, ez? Ertaina izango zen. Hori da. Barrukoak gehiago kozinatu behar dugunean, ez? Hori da. Igual denbora gehiago behar dugula, bihotzera, eltzeko orduan zu moteleo. Orduan, ez da hain ikusgarrixa ez joten zarenean Asiako hor kaletxotara ibeltzen diela guokakin kozinatzen edo jaten zara horako guok jatetxera, eta biltzen diolan zu bizixan eta askar mugitzen da segitxuan itxek dituztela gauzak, hori ez da, txao da gehiago txeko sartaginan erabiltzen duzun teknika. Eta gauza bat esatea, gu beti hemen guokara hiltzen dugunean,
espaduzue olako sartagin bat etxean, lasai, zuen betiko sartaginakin ere, listo. Errezeta hau egitea bada, ez duzetan hau izan behar. Azkerien sartaginan formia da. Bai, eta wokana da, hori, zuk esan, pixka teknika nola kozinatzen dan, ez? Bai. Woka hori da, zu bizian, kontua da, zu bizian, eta azkarritea, hola. Eta hau bada, sartaginen pixatzen du, bai? Hau, burniskoa da. Wok hei. Bai, wok hei. Ostras. Ez, burniskoa da. Eta burniskoak... Hau, sukaldaritzako crossfita, Nik etxean dauzkat, onbeitu, bakizun, engantzatu nahizela, erabat burnisko sartagietara. Bai? Etxean bakarri dauzkat burniskoak, hartuta erarengo erabilpenean dana holan osidatuta beltza moduan geratzen diela itxusi da hori, baina gozada. Baina horrek izaten dira, esaten dabe bizitza osorako sartakiak. Betiko, ze beroa nola transmititzen duten, xerra, aragia, arraina horrela plantxan egiteko oberena, ez dira, zuk esaten, ez dira apurtzen esertako, pizkat, gaina hor truko badao, izaten mozu etxean olakoen bat, eta egia da nik, sukaldaritza ikasi nuen, lehengo jatetxetan, sartagin bat, genukan guk tortillak egiteko izatezan hori, honena, gutxien itxasten zana. Hori azten zanean pixka tortilla itxasten, botaten genduen hor kilo bat gatz. Gatz? Gatza. Zutan ipini, eta aukean zu bizian denbora bat, minutu batzuez, eta horrek egiten dio pelikula bat, eta gero jazte itxasten berri da. Hori deitzen jakona da, sendatu edo... Ez da egin nola ditzen zen, baina egia da, bai, eta hori egiten genuen, eta nik kontua da, erosin nuenean, ia ze, hone burnisko sarteiak erosin nituenean da horrela zintzenean, instrukziotan be jartzen zuela, eta zan hori, nik hau, beti ezagutu izan dut. Nik atzona ezagutzen, nik burdinezko sartagin bat badaukat, ez dut asko erabiltzen, aitortuko zut, eta hori ez, ni akordatzen az, erosin hauenean, prestatu inbiozula, edo sendatu inbiozula, edo deitzen zabien, azkenean prozesu bat jarraitu bizu, horrekin kozinatzia nahi badozu. Eta zan olixua jartzia, eta hori temperatura oso altua. Erretzia olioa bertan. Bai, olioa erretzia, holako pelikula bat sortzeko da, gero hortik aurrera ja, erabiltzeike. Hor garrantzitsua da, ondo lehortzea horiek, ze joan urtanta batero geratzen bada osidatu egiten dira. Baina, bueno, izartu nahi duzuen estropajo bat, eta horiek ez daukate beste daukate nolako tefloia erodan alako esate dutela gainera. Kontu zibili dala, horrek apurtzen. Ez omen dala oso ona. Oso osasuntxu ez dela. Baina bai, eta gauzia da batzuk, pentsauko jatzuela, horrek arezi xadie, baina adibez tefloizuak edo nik sartaginak, ez dakit, 3, 4 urte, 2 urte, 5, bara bestien arabera, baina aldatu... Ondo zain jo eskero, nahi dut esan nire, irauten dutela. Bai, ondo zain jo eskero, baina, egisa da, horrek, zuk ez eta osunak dira, bizitza osorako. Hori bai. Gero ez duzuen beharrez, crossfit, jeans, jan, ez. Jan bai. Pixatzen da, benetan. Egunen batean horrekin buruan jo eskero, eta gure etxeko armarioak orain lan gehiago egiten dute. Bueno, hemen, barazkia pixkanaka botatzen goaz, eta oin, botako ditut hemen. Lau baratxuri atal, txikituta. Beldur gabe. Jengibre atal bat, hau ere txikituta. Jengibrea, ezagutzen ez duzunentzako, usai fuerte izateaz gain, pikatu ere egiten du. Ordan, baina, pikantea, ez dagoen enekoa, pixkat gehiago, ere botako du gaina, ez du aukitu, eta hasita guzti botako dio, hasia dira pikatzen dutenak. Ibakitzu horrekin ados nahuela. Gazigozo esan du, eta gazigozo pixia. Gazigozo pikanti. Ba hemen, beste bi buelta, eta ingo duguna da, bertan gero botako dugu saltza. Eta ero saltza hortan, botako ditugu gure zerba hauek. Zerbak, gero, azelgak. Hemen, musikak eta egin da daudenez, azkenean mokotako du, hilarrak egozita dauzkat, eta hauek ere azkenean. Oin ingo dudana da, bitartean, kalkulatuz honek beste 4 minutu dituela bakarrik, jarrik ditut gure fideoak, kaitu baldi hemen. Fideo infusio bat inbiozu. Bustitzen dienien honek gutxi geratuko die, txiki geratuko die, eta bestela, txandak ingo. Oin, hau lantaldeantzako. Oso, no? Baina hori segintxuan janbida. Eta horrek oin ingo ditu. Hemen, botako dugu gure nahasketa berezi hau. Oso, no?
Eta zuk olixua, sukadatzen dozunean, lehen esan dugu sartagina ibota edo ez, zuk berrera biltzen dozu. Zointxe dauen presixuakin, igual da plantea bidegun gauza bat. Ni, olioa, nire etxean, daukagu ontzi bat, jartzen duena. Arraina, eta hori arrainan horixuak, eta ez jartzen du, erabilitakoak, Zeun nola dagoen. Baina... Eskenean, arrastoa eusko aukitzen badau hori igual ez, edo iragazi bai. Ero erabili baduzu 3 aldiz, ero segun, ze temperaturatan lan induzune olio horrekin. Orduan, aldatzen jute naiz, eta hori birzigolatu egiten du olioa, baina guk etxean olioa, egia da frigituta gutxi egiten dudala, baina ni beti esan dut. Patata tortilla bat eitetik sobratzen den olioa, zoragarria da edo zer kozinatzeko. Ematen dio, zapore bada nahi? Zerta bez, akatxika hundixena izaten dela, jendeak gaizki gordetzen dagoela, ze egon bida leku ilun baten. Nik beti, laba barruan. Olako sartagin, nik uste dut, Euskal Herriko etxe danek aukiko zuela hola, baina beti, olan sartagin baten edo kasola txikitxo baten, laba barruan. Nik dauzkat, horretako, nola, ustilezko ontzi batzuk. Bitu, zu profesional, lagun bat egite dituenak, gaina txorienen izan zala, blankak egiten dituenak, eta arek erabiltzen ditu, eta, olioak erabiliala, frigitzeko ez da izan erabilu da. Bere, zuk zauko zu labe barruan. Labe barruan? Ez du gordetzen ezer. Utzi dako zu? Bai, nik... Hoi bai dela misterio ondixa. Ez, sartai bat erabiltzen du. Frigitzeko patata tortilla bat. Horko olioak ordein dut, ontzi horretan, gero, sartai horretan patata tortilla egin dut, garbitu egiten dut. Patata frigitu batzuk egiten baditut, olioa gorde egiten dut, eta gero, sartai horretan patata frigitua zerik egiten dira, oxarra batekin, erabiliten dut, orduan, sartaiak... Niko dauka sartaiak, madalena moldiak, ondartzako amaka, gana aukitzen dut, astan zara gauzak atatzen da, ana aurkitzu zeikena? Labe mota dugu, zenbateko neurriko daukezu. Hori bai da Doraemonen poltzekoa. Bueno, musikak bertara, hilarrak bertara, eta bukatzen ari gara gure salteatu gazigozoa. Eta honek zago kolore politxa ematen gainera, Bai. Zaporia gozue, baina begibistatik. Eta, hau bada, errezeta, berezi bat, eta... Beti berdina jatea aspergarria. Ibiltzen gara neurrixakin gora da neurrixakin bera, baina pasta gutxi horrendako saltza potendia saltza kopuru ondixa, Nik uste dut pasta geixen bizula. Hau da osagai nagusia. Hori da, oinarrian lagungarria. Azpian jungo da, behitu, baina zeituan iken dira fideo hauek. Bai, behitu. Pasa den tailari modukoak, tailarinak hartu behar dituen, baina 9 minutu behar zuten dezaten, programarekin agian azkarrago ekin ingo jut. Zelan? Olako dozen erdi hartu behar da zerbait nabaritzeko. Saltza bide dago, ez da? Probatu behar duena saltza, eta horren arabera botako diot, sesamo olio pixkat gorde dut hor, ostra, ez da izan, baina pikau egiten duzak hemen. Horrek fideua? Honek. Hemendik, ez dakize izango da, honek bota hotza, olako kilo bat jengibre, eta gero, hor pipermina asixekinta dana, ze ote da? Estilo patri, atea zaigu hor, Hau da, oso patri. Venga, sesamo olioa, esaten dugu, inoiz aipatu du, sesamo olioa neurrian erabili. Zapore haundi ematen dio, Hemen nik, neuzkan, lehen koiaraka da bat, ero gutxi gora era, 15 gramo, hasieran tantaba jarri dut, eta oin gatz pixkat gehitu diot, eta hau bada, ingo duana da, iragazi gure fideo hauek, eta platersako bat, Patri, atatzen baria sorti, mesez? Ontxatarako zut. Hemen txe. Hau? Hau pixkat. Bai, venga. Hau edo hau, aukeran. Hala, zuzenari jauna esaten du, hau, esan. Zein? Hau. Galdetu imarda, jefia de boss. Vale, orduan. Hemen niñak, bitu, sesamo olioa igual gorde barruen honi botateko baina,
oliba oli txorrata bat. Ez itxasteko edo? Bai, hola, pixkate askatuta geratzeko, eta honi astuin zait, ospina botako dio, pixkate... Ota jo. Ez dio, lehen, falta zaio ospin pixka bat honi baita ere. Eta beste zerbait eskura aurkitzen modu, lore horiek jateko moduko dira? Pitxamen dauka apur bat, laranja zukua. Ona egonko zan. Bai, bueno, itzein gendu. Bueno, beraz, plater osasuntxua, politxa, koloretsua, barazki jalientzako, glutenik jan jateko aukerarik ez daukienen dako. Bai, sartu almoidoia erabili dugu loditzeko. Hori da. Beraz, bai, nik uste dut, alergenoak pila batekin ditugu hemen. Eta orain, gure... Eman gotzuko jara bat ondixa? Horrekin. Horrekin basabiz. Hemen txe. Eta zehose falta da? Sesamo gain, zerbai gehiago. A ver... Nola, Geno erakusten zer jarri duten hor aldamenean, ze pikantea desente dauka. Urbildu diate... Jarriko apurua gehiago. Biteli. Bai, mutil. Azein ezagun astea Esaitxe izan soso. Karo. Bai, Ostatza zone isa zebe bota. Zumak izu nik hori, ez du da lain ondo eramaten. A ver. Ja. Hemen daukazue, gure arroz fideo. Arroz fideoak salteatu gazi gozoarekin. Nik hemen umami aurkituko gaur hemen, Patri. Nik uste dut hemen hor nonbait egongo dala. Bueno, ba. Poletia holan bada, eta usaina benetan oso goxua daukago hemen. Ui. Hemen dana hartzea ezinezko da, Patri. Bai. A ber, sarrapatzen duten. Zelan dau? Pikante. Zelan dau, pikante. Exageratua basa, Ez? Jatena, musika probatzia. Oso goxua benetan, proba usaz etxien. Bai, gazi gozoa da. Bai, goxua, Kontazoa da. erreza, eta segitxuan, entzalada batekin gatoz. Bai, Cesar. Horrela ezin da lan egin. Gure lantaldea bazilatzen ari zaigo. Patri, seriotasun pixkara falta da hemen. Nik uste baietz, Venga. Kontatu. Hemen zauzelako zu, da seriotasuna jartu duzulako, baina estela. Eta kobratu iten dute honera, egun guztia jaten da pitorreoan, eta aina asko esaten du batekor. Bueno, Biteri, kontatu, zer prestatu? Gaur, zuk ekarri oso plater bat gluten barik, barazki jalientzako, nik ekarriot entzalada bat, baina, entzalada ez da entzalada bat. Zonek entzalada, baina, ogi txigorkixak, irugiarra, gazta, horako mahonesa berezi bat, beraz, hau izango da gure Cesar entxalada epela. Eta kontako zuzela nengoten. Zago ez da papearina. Lehenengo ingotena da, oiazko paparra kozinatu eta gorde. Irugiarra kozinatu eta gorde. Berakatza txiki-txikiein, frijitu eta hoge txigorkixekin kozinatu. Eta gero, ingotena da, saltxa hemen arrautza batekin, ziapeakin, limoizukuakin, Worcestershire saltxakin, antxoekin, berakatzakin. Horrekin saltza bat, eta gero jarriko letxugia, irugiarra, oiazkua eta ogisa, eta saltzia gainetik gazta apurtxo batekin. Eta ensalada honetan letxuga kentzeri badao? Ja, eske letxuga barilla ez da ensaladia. Ai, ama, gaur hori, askotan pasatzen da ez, lehen, alesina bilen komentatzen, joaten zara olako, kate azkarretara eta... Super, Gazkin aeroportuetan daude horrelako ensalada. Horrek bai, goten bide. Horrelakoak pila, a ver, esan, zer esaten dute? Bai, ogi txigorkia. Ogi txigorkixak. Honek, oiazkua... Gazta olako busketa hundia. Oiazkua beholan frigituta. Gero arrautz estatu da frigitxua. Gero irugi arra. Ukitzen daue. Bueno, hori. Batek esango da, nik eske, egunero jatot entzaladia da bitxu zelako lodi nauen. Entzaladie be, izaleik askotarikoa. Ze, han non baita espikaldean iskutauta letxuga osto batzuk egoten dira, horrelako, baina gehiagi ez pentsata, berez,
merkeagoa izango zen beraien dako antolatzia ensalada bat letxuga asko izango zuena, eta bestetatik gutxi, baina arrakasta gutxio izango zuen, eta nik uste dut, gaina, zuk esan, saltza bebai berezia ingo diogu. Saltza potente bat ingo diogu ni ere. Saltza potenti da, bai. Orduan, bai, esaten dutenean, ensalada osasuntxua da. Bai, eskoaz esaten, ez hau ensalada hau, bada osasuntxua, baina ez da eguneroko ensalada bat. Hau da, noizean bain jateko ensalada bat. Hori da. Eta afaltzeko ero, plater bakar moduan, baliote aldi. Bai, gero, Cesar entzalada originala, igual apurat osasuntxua da, ze horrek bakarrik darama. Honekoa, kukuyuak edo letxuga osto batzuk, normalen kukuyuak izaten dira, eta gero saltzie gainetik bakarrik. Baina gero ja, gehitzen jako gazta, ogisa, irugierraga, gero hor. Eta berezia dana, eta jendeak ez duena jakingo, Mexikon asmatu zela errezeta hau. Bai? Bai, pasan mendeko igarren amarkadan. Baina sukaldarixa italiarra, Ave Cesar. Bai, Cesar Cardini izan zan bera. Eta, eskura zeuzkan osagaiekin, olako zerbait berezian izan zuen prestatu, arrakasta izugarria izan zuen, eta gaur egun arte, azkenean, bada ez, nik uste dut, nola izan zen, Jennifer Anistonen hain zen unzuk hemen? Ba, Jennifer Anistonen entzalade izaben. Famatua da, modan jarri izan, ze esaten da, berak Friends telesaia grabatzen zabien bitartean, hori jaten zabela. Hau izango zen, nik uste dut lan entzala, jende gehienari esaten diezunean, Cesar entzala da, zerbait burura etarriko zaio, eta horre, gazta egongo da, ogia tartean, oi askoa eta hori, eta, nik uste dut ensalada klasikoetako bat, eta gaur egun, padreik esan duen, prestaturiko, saltzen dut, supermerkatuetan badaude, holan prestatuta saltzen dute, gero saltza bota behar dizula bakarrik gainetik. Eta saltza prestatuta etorten dela, osea, Cesar saltza, bedai, saltzen daude holako saltzak eta... Lagunean zertaz egon ginen itzeiten, jatetxe batean ematen zizutela osagaia guakamole egiteko eta zuke... Donostin da... Balda bat, hori hortako. Bai, egon nintzen, ni topa sukalderian, eta han ematatzu osagaiak, eta olako, errezetia, lagero zuk... Eta zuk egin behar dozu. Maixan bertan, egin biozu guakamolea. Patre, zuk eta nien jatetxean muntatu behar do. Eta ingo duguna hori da. Dana holan, ez? Gaur dago paella! Eta paella osagaia jarriko ditugu amaia. Eta, txak, montatu, horrek egoten di, batzuk, aragisak eta itxeko, olako parrilla batzuk eta jatzen dituzte maixan, aragisak gordinik ematen dotzue. Bortxeta moduan erosu jarrian gainean, da... Bai. Egoten di, beraz, ja dana asmatuta daue. Baina, igual, jarte botzazu golan, sukalki bat eitxeko 3 ordutan, ez komeniko jatzen, Ez, horrek gauza momentuzkoak. Eta gaur egun hori dagoena gero eta gehiago ikusten dira. Sukaldeak, inungo sekreturik, ez daukatena, dana sukaldea biztan, kristaldegiak eta hori eta egia da. Bezerentzako polita da, baina erronka handia da jatetxearentzako, sukaldarientzako, ze, horre baukazu garbi lanin beharra, eta ni gustatzen zaizkit horrelako sukaldeak eta ikustea, gaina, ni beti horrezkatzen duena sukaldera behira. Bestela niri beti normalen paretara begira. Ez dakizatik jartzen diaten beti paretara begira. Bai, ekixerako zuzukaldarixa zarela txorien, ikusi dutzuelako, da esan dago, kotillatzen dator, gero guri hola... Ez, jartzen di pikoteak, gero, jaun honek juten aizenean beti jartzen hau paretara begira. Karo, ze grabatzen gauditu uste... Horreko sotxato sonatzen dago, Bago segati da, arrazoi badauka, Patri. Zu txiloe grabatzen ari gara. Zu jun prestantzere honetako. Txiloe grabatzen nahi jaten ari zara, ez? Bai. Eta zuri grabatzen nahi zaizkizu nola jaten nahi zaren eta hitz egiten. Bai. Atzekaldean ez duzu nahi pareta bat ikustea. Nahi duzu jatetxea, ikustea, polita, jendea dagoela, baina era berean arpegiak ezin dira oso ondo ikusi jendearena, baimenak eskatu behar dilako ez dela. Hor, joan jolasten, ez, orduan. Bai, ordean beti tokatzen zi paretetara begiratzea. Bai, galdetu edozein kuadro. Jatetxetakoa, dena kontrolatzen ditu. Klasikoak dira lorak. Oso ondo geratzen dira. Bai, mendia eta horrelakoak. Bai. Cesar entzala da bezala, lorak oso ondo doaz jatetxetan. Ai, amatxue. Hori, Cesar entzala da, aukeran, mesedez, egintzazu zuek etxean. Hor Patrik erakutziko digu nola egiten dan, ez dauka misterio handiegirik, osagai batzuk kendu edo sartu aldira norberaren gustoen arabera. Eta neguan holan entxala de pelak ondo sartzen dira. Bai. Beitu, hau... Eta erotu barik. Bai,
Beitu, denboraz gabizen ez apurtxo bat. Oso larri. Oso larri. Beitu, hau, segitxuan ingot saltzia, izango da arrautzakin. Bai. Worcestershire saltza, edo Perrins saltza, ziapea, limoizukua, dana batera, antxoak. Berakatza bai? Berakatza bai. Bai, gero lan krematxua, saltza krematxua bat, honez antzeko batero batatzen da hemen. Orduan, honekin ingo saltzia, eta gero izango da, entzalada prestatzia, letxugia, atarako goiaskua, atarako ogitxi gorkixak, eta atarako ditxugu danak. Vale, eta ero montatzea besterik. Eta gazta, gogoratu gazta ere, nahi eta nahi ez dabala, eta ondu bat, ez? Puen prestatzen olan letxugie jarri, edo segitxuen gatoz. Letxuga bat. Jaskua eta irugierraia eina dau. Bai. Orduan ja entzaladai jarteko prest. Eta hau xaflatan moztuta. Gero jarri zeike laukitan moztuta edo gurosuen forman. Baina guk ingo goran, xaflatan. Honek arrautze gozirik eta ez dara, ez? Berez ez. Baina gero hori zuk jarri zeike. Zuk entzala behiok, galdera bat, padre, neunen batek egin zian. Entzalada misto bati, betiko mistoari ze botako zeniok. Ez hori esaten da, badauela gauzia edo ez, desberdintasuna entzalada mistoa eta ilustradan artean. Ostra, ilustrada izan dela mistoa. Ilustratu nazazu, mesedez. Berez esaten da, ilustradak eramaten da, oza, mistuak eraman bihar dagoela bakarrik letxugia, tomatea da tipula, eta ilustradak eramaten da patata egosia, arrautz egosia, zainzurixak, galuzia da hori. Hori berez omen dela desberdintasuna. Nik mistua dana ideitzen dut, oza, olibak, arrautz egosia, zainzurixak, galuzia, eta daukan horrei, baina, noizbait ere eskatu izan dut, entzala misto bat, eta tastiorako, triste hori ez. Orduan... Berez, nik mistoa ulertzen dut, mistoa izaten dela barazkiak eta hori esnek haragin bat, arraina moduan, egaluzia ero arrautza sartzen dizu, orduan mistoa, ez dela bakarrik barazkiak, ez? Baina hori igual zentzua izango du, baina niretzako beti mistoa izan da hori. Letxuga tomateak ipula, gero, konserban atuna ero danadakoa, arrautza egosia eta zainzuria. Hortik aurrera ja, eta ospinolioa normala. Ospinolio normal bat. Ez da kasua, gugingo duguna. Ez que norri induna hori, Patrik, birrindu danak, eta bentan guxua geratzen da, bixi-bixia. Bai, ezkenean, ensada bat ontzeko bia dana, ez? Eta hau, honek, letxugia daukalako, deitxuleike entzalada, ze, danetati dauka. Baina, Patrik, hau afaltzeko nik uste dut, afari, hauran, plater bakar moduan, hona izan aldela. Bitu, igual koiariekin, jarrikotzat. Eta, hau, ontzeko. Zein jaungo naranja, edo hau iluna. Nahi duzuna. Polikena zein ikusten duzuzuk. Ez dakit, bixak dauz, antzerako parezido. Laraina guretzako igual, beste holan altxatu hau ikusten dut holan argazkirako politia ba? Binga ingotzu kasu, botakotza saltzak eixo bordo gurera. Kardezkat. Bueno, hau da gure Cesar entxalada epela. Mendrezkan haue bai, zego xua. Hemen, danetatik hartzeko saia dago, Egingot esfortzua. Ni heldu naiz bakarrik 3 osagai hartzera gehienez. Zenbat hartu dituzu, Padre? Danak. Oso goxua. Erra hau. Eta aukeran, guk hemen ospinolia nola iten dan ikusi dugu. Intzazu etxean zuek. Ez da zuek egindako hori. Cesarren hori ospinolio saltzen dute egindakoa. Baina horrek danetate dauka. Eta hemen ikusi duzue, zenbat osagi zauzkan, eta dana. Berez, einzu etxean, bidale ergazki bat txorinea bildua eitb.eusera, eta bixer gauz. Agur.